Bueno, ba, ni hemengo Lezamako jende gehienak bertokoek ezagutzen neuri eta ni Fernando Olabarrieta naz. Hemen atzean dauen, bueno, atzean hor beratxoa dagoen baserri baten jaioa, 1947an. Orduan, txikiterik, ezagutu dut Mikel, horregatik gauz hemen, Mikel Zarate Lejarragaren enparatzan, eta, bueno, Mikelen, gaineko, ba, hainbat, kontakizun eta hainbat, gauza esateko dekot, ze esan duten moduan, txikiterik ezagutu dut. Bera, Mikel, ba, hemen, ez jaio, bai bertan, bere familia bertan bizi izandakoa, eta ni Orbean, errota baten, eta errotan hegoan andafarea esaten gendun, horrelako, ba, ur, putzu antzeko bat, hara etorten zan batzutan, Mikel, uden, uher egitera. Orduen, ba, ni txikitan ikusi dut, Mikel uher egiten gurean. Bai, ze orduan hemen, taberna bakarra oin bi dauzen moduan, jatetxe bi, taberna bi, bata Mikel, familian, etxea izan zan aurretan, eta beste hau, ba, orain barriztatuta dau, baina lehen, taberna zahar bat egoan, eta taberna horren ondoan, orain be ikusten da non, ba, bolatokie. Eta, ba, Mikel bera askotan, ikusten gendun, tabernan, bueno, askotan, edo bere denbora librean, bai, ba, kartatan, ba, kuadrilletxuegaz, eta bai, batez be domeka egurdietan eta longoetan bolo jokoan. Ez da, askotan ikusi dugu Mikel, hor, irabazi gurean eta bere, ba, indar eta umore egon horregaz, ez da. Taberna honetara, inoz, karteruak itxiten ebazan, etxeko kartak hartzera, eta Mikel bertan, ba, txikito bat hartzen edo, ba, zeuzetan, ez da? Eta beti eukan, danontzako, eta ni orduen, ba, ezaguna nintzenez eta bertoko auzokoa, ba, beti berba polit bet edo esakera graziosoren bat, ba, esateko, ez da? Bai, bai, hemen ikusten zanean, Mikel, jakin ezean, inok ez zekian abade zenik bez, ze orduan abadeak, ba, euren, janskeragaitik eta izakeragaitik, ba, badakizu, ba, mundu guztia ekian, abade zala pertsona hori, baina Mikel, zan beste auzoko, ba, auzokide baten modukoa, zentzilue, eta hemen egoten zan, barriketan, berba serioak eta gai, importanteak, eztabaidatu behar zirenean, eta bai kartatan edo bola jokoan beti, ba, herri mailan eta herriko jenteagaz, ba, itxerezko hartu eman, zuzena eta jatorra, mantendu. Ni hezi nintzen, orduan, 3 urtegaz, 3 urte egin barik joan nintzen eskolara. Ba, etxean, nebarra asko ginen eta amak eta aitak, ba, beharren behar etxean, eta zenbat eta lehen hau bialdu eskolara, ba, denbora, orduen, hemen, hor beratxo dagoen, orduen, auzoko, eskola horretan hasi nintzen, eta 9 urtera arte edo. Eta orduan hortik, ba, lehenengo urtea, batxilerreko lehenengo urtea, Derioko, osea, institutuan egin joan. Baina ordurako nik, bueno, bai, arrazoi asko gaitik eta ba, gure neban, abade izan, maisu eta abade izan. Eta bai herriko abadea orduan, abade bietariko bat, Jose Manuel Bizkarguenaga, eta gero hasi ziren etorten, holango fraile batzuk, ba, alemanak eta, pasiotarra be bai, ba, ni hara, edo seminariora edo komentura eroan gurean, ezta? Eta, bueno, azkenean, bigarren, kurtsoan, hemeko Lezamako abadea konbentzituta, ba, seminariora joan nintzen, ba, abade izeteko edo. Gero, handik lasterrera abade izeteko gura hori kendu jatan, baina han jarraitu neben, batxilerra amaitu arte, kogur arte. Eta hor, ez dut nik, Mikel, ja beste maila baten, irakasle moduan, ezta? Irakasle bezala, bueno, orduen, ja, bere lehenengotariko liburu bat, argitaratuta, Bizkaiko euskal idazleak eta, euskaltzaina ordurako, batuaren, zer horretan sartuta egoan, eta ba, oso, nik esango nuke irakasle oso jakintsua eta serioa. Batzutan, igual gure sasoirako igual serioegia. Orduen emate eban oso ondo konpontzen zala txikiekaz,. Baina guretzat zan, guri emoten euskun unibertsitate mailako, osea, euskera maila bat, eta batzutan gogorra egiten jakun jarraitutea, ze, bueno, berak ordurako bere maila oso oso handia zan, ez da? Baina, bueno, hartu emona beti izan ziran bai klase barruan zein klasetik kanpo oso, bueno, ba, zela esango dut, beti bromatan eta beti errespetuz, baina asko estimatzen genuen, ez da? Hau izango zan, ni bosgarren mailan nagoela, orduan, ba, nik, frantses maila nahiko altua neukan, ze irakasleari esker, Andoni Etxebarriari esker, hasi nintzen, zelan esaten da, elkartruke internazionala edo lantzen, eta hango Frantziako neska bategaz, hartu emonatan kartaz, eta bueno, maila polita hartu nuen, eta ba, erabaki gendun, Bilboko hizkuntza ofizialean, ba, libre moduan, frantseseko tituloa ataratea edo orduan. Eta ni joaten nintzen, arrastietan astean biten, seminarioko baimenagaz eta nire, ba, etxean jakinda, ba, frantseseko klaseetara. Eta Mikel joaten zan orduan arrastietan, Deustura, ba, hori filologia ikasten edo. Eta nik, bueno, ba, autobusa eta edo trena, ba, ez ordaintzearren eta hori aurreratutearren, beti egoten nintzen Mikel noiz etorriko, ba, bera kotxean joateko. Eta zer da kontua? Ba, kotxera sartuaz batera, Mikel aste jatan zirikatzen eta bertso batzuk botaten. Ia nik, ba, erantzuteko kapaz nintzen, edo nik bertsoren bat botateko kapaz izango banitzen edo. Eta kontua da ze, ba, ni orduen gazte-gaztea, oso timidoa eta bueno, eta bertsoetarako etorri gabea, etorri bakoa, eta, isil-isilik gelditzen nintzen, da berak barre aldarak egiten zituen. Baina horregatik, hurrengoan be, kotxera sartzen nintzenean, hasten zan, bertsoak botaten, ni zirikatu gurean. Eta holan egiten genuen, ba, Deriotik, Deusture, hortik Santo Domingo paseute, 600 aretan, bidaia, ezta? Hori da apurtxu bat gogoan daukadana. Barre egiten ere ba, bere gorputz guztia mugidu egiten zan, ezta? Eta barre hori kontagiosoa zan. Eta Mikel, oso bertsozalea, eta nik esango nuke bera be bertsolaria izan zela, ze askotan, zenbait biderrez orduen, inok egiten ez zabana, ba, mesan barruen bertsoak botatzen zituen, eta bertso polita ganera, ezta? Eta divulgazinorako eta zaletasuna sortarazteko horretan gaietan, ba, bueno. Eta gero euskara munduan hemen inguruan, bueno, referentzia bat izan da, eta maisu izan da, maisu lana. Berak igual jakin barik, itxioan erraztue handia izan da, eta bueno, zuk baino hobeto.